Emakumeetan 8tik batek bere bizitzan bularreko minbizia izateko arriskua dute. Urtean Euskadin 1300 kasu berri atzematen dira, baina garrantzitsuena dena horietatik 87%k aurrera egiten dute. Arrazoia, gaitza garaiz atzematen dela eta gero eta hobeto ezagutzen dela. Ja ez da minbizi bat bakarrikan, badakigu gutxinez 4 tipo diferentetan sailkatu ditzazkegula. Orduan, bakoitzak gainera bere portaera du, bere pronostikoa du, tratamendu egokiagoak dauzka bakoitzak. Gaur bularreko minbiziaren munduko egunaren aurkezpenean emandako datuak dira. Agintari, aditu zein Katxalin elkarteko ordezkariak izan dira bertan. Jon Darpon sailburuak bularreko minbizia garaiz atzemateko programak duen garrantzia azpimarratu du. Heriotza tasak behera egiten du eta gaixotasunean duen eragina ere gero eta txikiagoa da. Uste dut hori bularreko minbizia garaiz atzemateko Osakidetzaren programari esker dela. Programa honek 19 urte bete ditu, parte hartza 80%koa da eta berrikuntza. Aurten 40-49 urte arteko emakumeen gana ere zabaldu dela. Talde honetan egindako probei esker, 52 minbizi kasu atzeman dituzte. Programa honetara iaz 5,4 milioi euro zuzendu zituen Osasun Sailak.